hasiera emango diogu. Hasi aurretik, beste puntu bat sartzeko, eguneko gaurrenean beste puntu bat sartzeko proposamena egin nahi dizuet, eta izango litzateke kooperazio kontseiluaren izendapen aldaketaren proposamena. Orduan, bozkatuko dugu bosgarren puntutzat hori sartzearen alde, berez aldeko bozkak. Hau bat ez. Hasi baino lehenago esan, Asier, Urain eta Aritz Larrañaga konektatuta daudela plenora urrutitiko. Asier berez bai esan dugu, saiatuko zala kanpoan da, eta behar bada denbora guztien ez, baina gora. Ez dago da, ez ekimente, boska zenbatzera kordura. Aritzek boskatu du, bosgarren hori pasatzen. Gaur dara ziegin. Lehenengo puntua. Aurreko bilkurari dagokion aktaren zirriborroa onartzea, ala badagokio. Inok badu zerbait esateko, gehitzeko, aldatzeko? Ez. Bigarren puntura pasako gara. Alkatetza dekretuen kontrola. Badago zerbait komentatzeko, galdetzeko? Laurehun eta hemezortzi garrenean horra arrazoi ezberdinetatik ikusi dugu bi dekretu dela, lehendabizikoa eta biz aldetu dugu pixotalak eta inguruan. Baina osan jakitea lehik bat, pixat zeure hautsetik bat zerban erekin gertatu da. Dakizu bezala horreko ikasturtearen bukaeran, Itziardegoko errepidea itxita egontzan garaietan eta trafikoa Sanroke bidetik desbideratu den une horretan, Itziartik zetorren autobusak buelta izugarria ematen zuen, eta ikusi izan, eta oso onuragarria errepidetik gora egitea eskolara bitartean, horrek sortzezake trafiko arazoa zalaka. Orduan, aurreko urteko ikasturtearen bukaeran, Itziartik zetozen aurrak utzizian guztiak, Astillero eta Eroskindikalen artean nagusien jubilatuen kartaren aurrean. Horra eukatuko ikasturtea. Hauten, ikasturtean hasierekin batera, Arteondo autobusetako arduraduna harremanetan jarri zan udaltzaingoarekin, galdetuz ea aurten ikasturtean aukerarik egongo litzatekeen autobusak ere bertan gelditu ziren. Gora ego beharrean horrek sortzen duen trafiko arazoarekin eta bertan behan gelditzea. Kontuan hartuta gainera, aurten Itziartik datozenak, bigarren hezkuntzako ikaslearen bestean, institutora datozenak, etortzen Itziartik eta gero Astigarribiatik, baina horiek autobus txikien etortzen dira, lehen hezkuntzakoak eta horiek bai gora nioan hartu dituztela. Horda, proposamena zan, Itziartik zetozenak, autobus hondiak, bertan utzi eta gero aurrak gaztetxoak gora joan. Udaltzaingoak behin horrez ikusi zuen kontua, trafikoan eragin zugarria delako autobusa gora bere biltzea, eta orduan eskolari galdetu zitzaion, eskolako zuzendaritzari, institutuko zuzendaritzari, iazter diritzi zeukan horren inguruan. Eta institutotik ere, baietko erantzunan jasota, institutuak eskatu zio udalari, idazkariarekin nintzen da, egintzen zelan horabaiteko alkatetza dekretu bat edo esanaz, mendik horrela anizan ezala egin. Udalak egin duen bakarra da, kanpotik etorrikan eskaera bati erantzuna eman. Izan dituko horren inguruan, kexa batzuk, Itziartik, guraso batzuen kexak izan dira, batez ere, nolabait, berein seme alabak zaurgarritasun egoeran, edo pixka begitzen da, bididori bakarrik egin bat dutelako edo. Eta atzo bertan, atzo goizean, nirekin harremanetan jarri zen, Amaia Ustelai, hau da, Gipuzkoako hezkuntza ordezkaritzako arduraduna, hezkuntza ordezkaritzan ere, honen inguruko kexaren batzuk edo jaso dituztena. Nik esan duen orain zueri kontatu dizuetan hau bera, eta esan zelan, bai ditzen zitzaioa ondo erabakutako kontua zala baita ere. Kontuan hartu behar da, 12-16 urtera bitarteko neska gutirak dira, ez dira txiki-txikiak, eta kontuan hartu behar da baita ere, lagatzen dira lekuan, eta hori, herriko gainerako neska gutik guztiek egiten ibilbidea dara baita ere. Horregon dira kexa batzuk, berandu iriste ote diran edo ez, eskolatikan erantzun da, ez autobusak sasoiz iristen dana, eta bertatik gora, bidean entretenitu gabe goezkero, garaiz iristen diala. Eta goza bera, goetik bera etortzerako duan.
hau da kontua eta horrela dago. Uste da posible, ondo azaldu dela, ez da? Lehenko beraz bi, larundabetan esortin, gero, negorazue azalpenaren zergatia dago... Laurehun eta berrogeita bederatzi garrenak ere aldaketa dakar eskolatik deitu zutelako. Asuntua zen, eguneko dekretuan, dekretuan jaso zen, udaltzaingoan esan dakoan arabera. Ondokoak zutela proposamena, egin zutela mendatakoekin, eta horren agertzen zen hor esaldi bat, esan ez, mendatako zuzendaritza, ez zuela erabazperik. Gero ibili matraka dute, zuzendaritzak ez zuela hartu erabakia, baizik eta ikesketa hori dara. Hori izala, eta esaldi horik inversala, eta matraka mantzuten. Eta horren alde bat gara, larundabetan esortzi eta larundabetan esortzi dizta, bizean, mendata infamena desatzen. Honen inguruan, aipamen bat egitea, ez? Urteetan eta urte pila bat bidala autobusa gara eta bera, dena dakigu. Horre, sortu izan dauen gorabera guztiekin eta, anitzekoa dela, hainbeste urten ostean, zelan enteratu dian itziarreko guraso bat ez, neu barne. Batzordean galdetu noen, batzordean eta gero ziurik galdetu dut baina dakazne, haber zezagoen, asuntoren inguruan, lastan guztien, zizarreko erako guztiek dana. Bera, anitzekoa da, etxere iriste zara, batzaleko laurietan, Instagramen sartzen zara, eta jau da etxeko Instagramean zarean ingota hau, ez? Batez ere da, egiteko era, eta ez da bakarrik igual udalari egoztekoa arduta, Zara igual azkenean, hemen egon dia, diferenteak implikatuta, aktore diferenteak egon dia, bai eskola, bai udaltzekoa, arte ondo, udala, zaudean udaltzekoa, udala bezalatak, da igual apur bat, gehien sortu duen azarrea, dara, zelan terapia gutasoan, ez? Igual ja beste gaia ez da hemen hitz egitekoa, baina gero bai, komunikazio egitera orduan, eskolaren bitartez bai, zelan ahaztu dian gauzak, ez? Eta gero esaten denean, denbora ziristen diala, burgoa farmaziatik, mentatara denbora ziristen diala, ez da oso reala, zor gaina pixua eta ardura, arte ondori emate jatzu eskolatikan, esaten egunero, noiz baiten, berandu iristen badia, ezin dugun ahaztu da, errepide nazionala ez dagoela egoera normalean, semaforo ez dagoela, bertatik abizeno, badakigu, ze suposatzen da semaforo horrek, zer baino denbora gehiago egotena, horrela, claro, hitz egiten da, 12 eta 16 urte bitarteko neska mutikoetaz. Ez da berdina 16 urtekoak eta 12 urtekoak. Orduan, iristen dian angustia eta onduritasun guzti horrek, gehitu behar batzo, ja eskolatikan, bidaldu zala, nereko gauza, bideo ofizial bat bidaldu beharrean, isiltasun bat egozan. Gero, isiltasua, beraien behin isiltako beraien gauzak egin, eta informatu eta onde egin gauzak, normalan bezala. Eta ero bestalde bai, ez, beti gore egotzean eta sortu lehiken hautsune legal administratibo esako dutena, zein den ardura da autobusak uste duen momentutik eskolare egotzeareko ardura. Eta, bueno, batez ez luzatuaren eta da hori, kezka sortu duena batez dela eta azerre nagusiena zela komunikatu dira gozak eta zela nire. Eta bai, kolta dela hor, nire ustez, arduradun politikoen edo egiteko eran edo, esaten arren, eragile guztiekin bildu, gauzak adostu eta sare sozialetan eta igo baino lehen hau, ziurtatu benetan, guztien mezu berdina ematen dara. Zorrek egiten du batez ere, azarean dela. Nik eta uste gure buruaren alde, esan eta ziratik hau ez da udalaren zera bat izan, ezketa kanpotik etorri dara, eta udalak egin dugu zagokarra da, jaso, eskaera hori. Beste ez eta bezala sartu. Komunikazioa eskolaren aldetik etorri batzak, eta guk egin eguna izan zen, erabaki hori hartuta zegoenez, eta hori horrela egiten ari izanez, eta hautsak agotu zionez, eta keixa batzuk jaso genitunez, komunikatu hori udaleko webgunean, baina ez zen izan udalak berak egin udaleko, baizik eta kanpotik zetozen horiei erantzun nahian. Eskolaren ardura zen, hau komunikatzea eta gurasoi esatea zer egingo zen, eta gurasoi galdetzea baita ere adosu den edo ez. Zer, gurtik kanpo gaude. Uste, gubakarrik egin nahi izan duguna da,
eskolak ala eskatu zuelako, nolabait, esan, hemendik horrela anekiko duela, baina esaten bali badimute ez, bihar beste dekretu baten bidez, jarriko dugu goianera geldituko da autobusa. Esan duke, gur ez dira eragile, aurrera eraman dugunak ekimen hau. Ezik eta gera, jaso dugunak, nolabait, horren eskaera hori, ez dira gabe. Ni askera. Hora, ipatzea, ondoketa esatean eta ez da gori emozional, también egia da sortzen duen hori, baina eskari bat egiterakoan da, azkenean baliabideak eskatzen delako, ez? Dalo dakigu konstiente gara, dirección prohibidari egoten dela, autobus egoten dela, horrezo osatzen dugu guztia, baliabideak ez da daude, eta ziurtasuna ez da dago, alkate dekretuak ataran ditugu lehian beste, baina ez badugu ziurtatzen benetan, udaltzainak eta bertan egongo diala, eta segurtasun horiak eta emango diala, orduan normala da, urduritasuna sortzea bete bai, autobusan altura du nahi. Hori egitea balorazio subjektiboetan sartzen da, zer debako neska mutil guztiak bide hori egiten dute bakarrik. Hori bakarrik. Eta lagatzen dituzu... Aipatzea debako neska mutilen asuntuan eta eskolatik ez gabiltzala berdintasunean hitz egiten, azkenean gabiz esaten, neska mutik batzuk irteten diala, goizeko zazpiak eta goietan, berakiretxetatik, debako neska mutikoak ascensoreetan egoten dira eskolara, itziarkoei debekatu egin zaileko mila artea, ascensorean egotea, horrezo posatzen duelako atzerapen bat, orduan norbai egon beharko dala, egokitzarpen bat, edo dala lakoa. Baina esatetan bezala, hori egin daia, bentatako... Eskolaren gaitik egin kontua da, ikuste. Bakarrik argitzeko zein dan gure bezala. Bale, besterik badago? Ez. Orduan hirugarren puntura pasako. Onartzea, hala bat dagokio, etxez-etxeko laguntza zerbitzua finantzatzeko Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Debako Udalaren arteko lankidetza hitzarmenaren eranskina hitzarmena luzatzekoa. Badakizu etxez-etxeko laguntzaren finantzazioa laguntzeko Foru Aldundiarekin hitzarmen bat daukagula sinatuta, aurrek urtean urtebeteko luzapena eman zitzaion, aldez aurretik sinatutako hitzarmen horri eta hitzarmen horren bukaera data 2025ko irailaren 30 da. 2025ko irailaren 10ean aldundian onartu zen, Foru Departamentuko Gobernantza idazkaritzaketan jaso dugun idatziak ara esaten du, etxez-etxeko laguntza zerbitzuaren luzapena beste urtebetez luzatzeko akordioa. Orduan, hau pasaren duen astearteko gizarte zerbitzuetako batzordetik, aldeko irizpena eman eta gaur hona atorkigu baiezko irizpen hori berriro berrestera. Izango litzake aurregetik daukagun baldintzak berdin-berdinetan mantentzea hitzarmena, beste urtebetez 2026ko irailaren 30 bitartean. Irizpena ez dago baina. Ez dago, asteartean izan zelako eta ez dalako egin, baina pasazan gizarte politiketako batzordetik, edun egontzan bertan, ez da? Eta oneritzia mandenion guztiok, beraz, primeran hartakigu, gainera, urgentzia sartutako puntu bada, ze oso justu etorri da epez, eta horita manerako, urrearen bazerako, eman bat dugu oneritzia, edo ez. Beraz, oso jodu. Beraz, etxez-etxeko laguntza zerbitzua finantzatzeko, Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Debako Udalaren arteko lankidetza hitzarmenaren eranskina hitzarmena luzatzekoa horren aldeko bozkak. Hasierrak ere baietz, aritzek ere baietz. Beraz, hau bat esan. Laugarren puntua, onartzea, hala bat dagokio 2026ko taxien tarifak. Irailaren 16an egindako antolakuntza batzordeko ohiko bileran, eman zitzaion taxistek, bailarako taxistek 2026ko tarifen inguruan egindako proposamenari. Orduan, 2026ko proposatzen diren taxi tarifen igoera 3%koa da, eta indarrean dauden tarifekin alderatuta, eta hauek izango lirateke prezioak. Lanegunetan, goizeko 7:00 gaueko 10:00 bitartean, gutxieneko tarifa 6,50 eurokoa. Egindako kilometroko 1,73 euro. Eta itxaron ordua 21,75 euro.
Eta berriz, lanegunetan gauko 10:00 goizeko 7:00 bitartean, larunbatetan, igandetan, jaiegunetan, eta abenduaren 24 eta 31 egun osoz, gutxieneko tarifa 7,07 eurokoa, egindako kilometroko 1,80 euro eta itxaron ordua 22,97 euro. Beraz, ikusita taxien elkarteak, Gipuzkoako taxi elkarteak proposamen egiten duen, honen bosta egin du. Agitar Gipuzkoako taxi elkarteak Debabarreneko eskualderako aplikatu daitezken tarifen inguruan egindako proposamenaren aldeko bostak. Guztiok hau batez. Bosgarren puntua, Kooperazio Kontseiluaren izenapen aldaketa. Osatu genduenean Udaletxea Kooperazio Kontseiluan hainbat izenapen egin genituen, baina denbora honetan aldaketa batzuk gertatu dira, eta orduan gaur Kooperazio Kontseiluko izenapenak aldatzeko proposamena dakarki duguna, alderdi guztien artean hitz egin ondoren eta proposamenak jaso duen. Proposamena izango ditzateke, orain Debaren izenean Isidro Aristi izatea ordezkaria eta Kooperazio Kontseiluaren lehendakari ere bera izendatzen. EAJ taldetik Jorriaino izatea titularra eta Alasen Txurruka ordezkoa. Eta EH Bildutik titularra Edurne Aristi eta ordezkoa Aritz Larrenak. Beraz, bozketara pasako gara. Aipatutako aldaketa horiek egitearen aldeko bostak. Hau batez onartu eranditu dago. Eta seigarren puntua, eskari eta galdera. Ez dakit badagoen zerbait. Pasaden astean genituen bi batzorde nagusitan, aipatutako gai nagusien inguruko gogo eta labur bat, eta hain zuzen aztertu ziren gai garrantzitsu horiek, izan ziren autolaguntza lanpostuen zerrenda, eta lurraldetasunean pixan hezkuntzak eta Godaien plaza. Lanpostuen zerrendari dagokionez, kezka ikusten dugu iruditzen zaigulako arinkeriaz edo ez dut proposen bat topatzen agian, baina hori, konpromiso bat hartu berdula gure artean, eta denbora bat pasadanean, astebete pasadanean, gogoeta gehiago da, izan momentu hartan frustrazioa sortu zitela, berretsi egiten egin sortan, ze lanpostuen zerrendarako azkenengo 3 bileretan dokumentazioa gabe izan da, nahiz eta erabakiak hartu ditugu, horrengo bilerarako bidaltzezianean panelak eta pixatze egitura eukiban zala horreko berdino da egin ditugu da bilera guztietan, ez da dokumentazioa behin aldatu, eta bukaerarako ematezunean hor gogo eta hori irikitan dut izan ziteken nire zentzazio batekin mertetzea, bolsore pertsonalak ere izan dizke, baina ikuste onar dezakogula ustean bertan bizkate etorkizunera begirako planteamendu bat eta barrengo gendula, adierazten dugula. Eta kostatze zai, eta taldearekin partekatuta baita ere, kostatze zaigu sinistean benetan hor banketan sakon bat egon dela dana berdin usteko. Gauza batekin baino gehiago gertatzen zaigu hau, guk uste badaukagula eta gobernuak guztiz kontrakoa, edo alderatziz gobernuak bat eta EH guztiz kontrakoa. Baina, iruditzen zaigu, kasu honetan oso nabarmena dela horren inguruko gogo eta esamaitzeko, etzala inondik inora eztabaida bere zentzu gorenean, benetan eztabaidatzeko borondate bat eta elkarrekin gogoeta batera aiatzeko borondatea. Hori lanpostuen zerrendari dagokionez.
Eta lurraldetasun batzordean, lanpostuen zerrendenekin esatea, gero bai eskatu zitzaiguna dokumentazioa. Momentuan, errezeno puntu bat eman ziten esaten nolako udalak bere baliabide guztiekin, ez du egituraren plano bat bera montatu hilabete guzti hauetan, eta gure ezagutza justo horretan. Gureakin zinegotziren bat badaukagu irudikatzen hobeto laguntzen duguna, baina justo horretan ez beha finenak, ideietan agian baina horretan. Eta, lan hondia suposatuta eta zuen kasuan esatzen duten eskartuko zenuketela gure dokumentazioa, guk zuena ere, beti eskatzen dizuet, eta beti horren atzetik agaten ez, emango dizuegu, iruditzen zaigu importantea dela, baina daigarria dela baita ere, gonbidatua izan zen kide bakarra, horreko agintaldian zinegotzi izan zena osoko udalbatza honetan, bere aportazio bakarra bilera osoan izan zen dokumentazioa langotera du. Ulertuko zuen bezala, zerbait landuta eta eztabaidatzeko gogozik bazenean foro batera, hori pixka bat ezakit. Ezakit nola barratu, bakoitzak barratu ezela ikusten duen bezala. Bigarrena, lurraldetasuneko gaia, udarien plaza. Antzeko ezaugarriak, baina hori aldarai konkretua pixka bat ezberdinak dira. Hemen airea hitz egiten hirigintza proiektu batez, gauza estrategiko bat aldalantzako, lanpostuen balorazioa eta egitura bezala. Estrategikoa izan alda gauza ezberdinengatikan. Ez da obra erraldoi bat, baina dago lekuagatikan baina estrategikoa horretago treneralekoa, buskeralekoa, merkatuaren erekina, egingo dian interbentzioak, erbidekoa, gudarien plaza, taxiak, karga deskarga, ambulantzia eta orduan, hori, eta berriro hortan ere sartuko, hintzan ibilbide bat eta labuzan hori modu batera. Proiektua mentzea, kontua zan, gure helburua honekin, bere garaian, eta hau bai gogorarazten dizuela egon zan akordio ez hori ondoren, erabaki izan zen, proiektu horren moldaketa ez sartzeko, autobusantzako hasiera baten egokituko zan leku hori, bertan bera ustea. Orduan, horren ondoren, agintaldi aldaketakin, 2 urte pasadia, eta hontan esango duke, besteak izan dela gehiago dokumentazioa eta ustailak adibidez baiaiatu dira puntu batea goten genuen elkarrekin, lanpostuen zerrendakoekin, honekin faltan bota deguna izan da zurekin hori partekatu izatea. Hau da, zorionez arkitektuarekin eta idazkariarekin eta teknikariarekin kontrastea egiteko aukera eduki dugu, eta zalantza tekniko nazianak edo pixarosa potoloenak, behintzat ezagutzeko aukera eduki dugu, baina ez dugu jakin erabaki horiek zergatikan hartu dira. Batzordera eraman zen gaia, eta gutxi gura bera, nes puntxetako puntu horrek, ez dakit zenbat irauzun, baina pixat udarien plazakoa, ez dakit 5-6 minutuan, behar esan duzun, oso azaletik, horregatik lehen ere pixat aginkeria itzana, hitzeitera egera egiturazkoan proiektu bat, eragileakiko duna, obran zehar, ondoren ere bai, ohituretan, gure ustez interesgarria esan baliatzea proiektu hau garraio publikoaren eztabaidoari nolabait bideratuta usteko, nahiz eta modu provisionalean izan orduan, ez dakik uneketan hor plasmatzera zoazten irtenbide hori, behinbetikoa da, behinbeinekoa da, obran zehar igual aldaketak edukiko ditun, proiektu hau planteatu bezala izango da, nire ustez hor inkognita desente daude, eta beste behin da pixka egiteko modu hori dagokionean. Azerretik ez, esan izuen baten decepzioa eta bestian esan izuen ez dugu guztian horrela esateko eta hartzaile bat aurrean edukita, hartzaile politiko bat aurrean edukita, kontrasta egiteko. Badago ezaera bat, esaten duna, moarrainak egiliki zei eskailu kamari, untari bitzizate ondo etorri xa dala, asko
asko sobeto ingo zan ariketa hori txikitik ere bai, baina hori benik gehiokin horretzaban asko zegeizu iteko, eta horreko agintaldian eztabaida eta momentu politiko batzutera aparte, hori bideratu zen, eztabaida maila altu batekin. Eta horrengoan, ez da bajoa egundarik, ez da egon. Orduan, bakarrikan gogoeta hori helaraztea, iruditzezak hau da hortarako foro egokiera, hau da osoko bilkura, hau da nahiz eta hemen herritarrik ez, eta hau ikusle bezala hemen, iruditzezak hau da espazioa hau komentatzeko, gure funtzionamendu honen oso adierazgarriari halako bikurtu hau eta hori xeren egitatik. Nik oso lagun erantzun dizuri eta batetik. Lanpostu ezagunari dagokionez, egia da uztaileko bilera izan zen guztiontzat nik uste oso aberazgarria izan zen, eta han hainbat kontu hitz egin du, eta etorkizuneko udalaren izaera denborako izanako ditzatekeen ere komentatu genuen, eta hainbat puntu eta adostasunera iritsita genuen, nik uste gainera ados gaudela, eta ikuspegiarekin ere ados gaudela. Nik antolakuntza batzotan esan dizu, momentu batzotan dizkigula, eta ez tegure ikusten momentu honetan, egin egitun planteamendu horiek betetzeko gaitasunik daukagunik, udalorek ez daukagu momentu honetan. Beraz, momentu honetan egin behar dugula eta ekin behar dugula daukagun horri, eta nik eta irtenederik honen atopatu daukagunarekin, eta etorkizunerako, eta hori ere komentatu dizu, postuen zerrenda ez da gauza itxibat, ez da gauza estanko bat, ez da gaur aprobatu eta beste 200 urtean mugitu behar estan, eta mugitu beharko ez duten zerbait. Ez dikita zerbait bizia, zerbait guztion agostasunarekin ere aurrera begira aldaketak izan bako dituzte zerbait eta bizia delako. Eta bestat hori izan dizun eta gaur ere hori berrestu dizun. Eta neskuntzei dagokionean berriz, zugarakizu jakin oso ondo, eta nola gaintzan, neskuntzen kontuarekin orduan. Proiektuaren integrazio eskatu zitzaion ingenieritzagatik. Nik uste guztiora ez hor balenukan gorde beharreko eta mantendu beharreko agindu bat. Eta da, deskarbonizazioaren etiketa daukan eskuntzetan, udarien plazak, eta horrek esan nahi da, bertatik trafikoa kendu egin behar dela. Orduan, horrek eskatzen nahi eta nahi ez, udarien plaza hori, ibile oinezkoentzako gune ditu. Hori da, aldez horretik daukagu bete behar. Horra dagoelako ezarrita, eta hori mobilezina da. Eta daukagu baita ere, diru partida bat, hori ere mobilezina da. Daukagu diru kopuru bat, eta daukagu bete beharreko kontu bat. Bete beharreko kontua bali, hortiko txeakentzea eta hori oinezko gune bihurtzea, guk eskatu genion proiektu egin martxoanari, mesedez, baldintza hori guztiek betezitzara. Moldatu behar du, diru kopuru jakin batera, eta trafiko jendu behar du. Jakinik, kotxeak inoizin ditu gula erabatken, sarbida dagoelako garajetara, eta hori maten du barra dagoela, eta ambulantziak ere, segi beharko dutela, azpie egitulako gaudela. Zer egin daiteke, egin daitekena. Eta autobusaren geltokien inguruan 1000 buelta eman dizkigu eta jarri gara 1000 lekutan eta plazan sartu, plazatik atera, beste leku batera eraman, arguntzago, eta ez dago aukerarik onena uste dugu gala. Zur diozu, ez dizugula zuri ezer esan, baina duk fetxak zentzu zen ikusita eta ez genukara denbora gehiagik olatzi, esan genuen zuri ditu eta zuri mesedez proiektua erakutsi eta zehetasun guztiak zuri emateko. Eta hala egin dut. Eta niretzat oso pozik nago, gratzek egindako lanarekin eta egindakoarekin. Egia da gure artean behar da harremanik ez dugula izan, baina eskatu genizun eta horatzen, eskatu zizun aportazio dibali mazenuka egiteko eta kontorartiko zirala, eta uste dut hor dagoen proiektu horretan eta aurrikusi dago zapila bat, eta uste dugu autobusak horrean ekartzeak badaukana baita ere trenarekin izango da lotura eta lotunea eta badala leku bat hona izango dena. Babes azkeniko diona herritarrari, autobus geltokia babes leku bat zuen onduan egongo da, udarien plazan izango du autobusa hartzeko markesina eta paseostariak egin dugu beste markesina da izugarren da. Eta uste dut, proiektua uste dut, ondo geldituko dela, betetzen ditula eskatzen zizkidu funtzio guztiak, eta eraginkortasunez erantzungo diola trafikoaren egoerari hori bakareko. Nik oso bakarrik erantzun diko dizuke. Oso normal ipatu dizu, bai, igual ez dugu bat ere harremanik euki, uste oso barberatuta daukazuela
lan egiteko modu hori. Eta benetan izatizut amaituko dugu agintaldi hau, berdin, filosofia kontua da. Nire ustez oso barria da udalerri erdia horrezkatzen du indar politiko batekin gehiago, proiektu hori, kasita, ditu laguntza lortuta da bide bat eginda eta ezagutzatik eta maitasunetik da. Nahiz eta guzti hau dagoen, nik saiatzen naiz proiektu hortan positiboa ikusten eta saiatzen naiz pentsatzen hemen esaten dizkiazu hauek benetan hori izango diala, etxukunkatuko dela eta hori kontua da, bai, ematen du ezetz, baina zintzotasun egiteta bada hau esatea, esaten dut, nahi behintzat pixar kostatzen zaitela da. Nik hori nahi dut kontua da, esate zuen dugu hau gora, ubera, guk hortaz ezin izan dugu zer esan. Hori da, niretzako arazo handiena, nire ustez interesgarria litzateke alternatibak ikustea, marraztuak, teknikoki bideragarriak dianak, eskultura gabe, eskulturakin sartuta, ez zergatik. Eukitzea nolabaiteko horrekiten du aberasgarriago da, horretarako daude ordezkatuta batzorretan alderdi guztietako pertsonak eta da. Hortazan egin keriana. Gure filosofia politikoan errotan nagon kontua elkarrekin, ala ez, baina jazta nabaria da. Beste egin dago, beste galderarik, beste komentaririk. Orduan, iraileko osoko bilkurari bukaera emango dugu. Datorren hileko osoko bilkura urriaren 30 izango da, arratsaldeko 7. Eskerrik asko guztiak.